Laura Mintegi, arratsaldeon, hor zaude, ezta? Bai, arratsalde Maialen. Lehenik eta behin eskerrak, mila esker gaurko plenu egun honetan tartetxo bat egin diozulako azpimarrari, bertan hartu diren hainbat erabakiren inguruan, zure iritzia zuzen zuzenean jakin dezagun, eta bat da hain zuzen ere, gaurzuk baiezko bozka eman diozu hain zuzen ere presoen inguruko gai katramildu honi, esan dugunagatik, nondik hasi eta non bukatu duen ikusita, zergatik eman diozu gaurkoan baiezko botoa, Mintegi Andrea? Ba, alaze erabaki dugulako Euskal Herria Bildu taldean, ez? Erabaki genuen, ba, nola zetorren testua eta abia puntua zen UPYD-ek egindako proposamena, ba, etaren krimen ebatzi gabeak argitzeko, hori atzera bota zen, talde parlamentu osoak bota zuen atzera, baina horren ordez EAJ-ak aurkeztu zuen beste testu bat, oreka zaila bilatu nahi zuena, ez? Batetik hartzen zuen UPYD-rena, eta bestalde batetik, ba, bueno, ba, konpensatzeko edo hitz egiten zuen espetxe politikaz. Baina ez zuen tutik ere esaten, esate baterako, ba, bestelako krimen batzuei buruz, ebatzi gabeak, behira, hain zuzen ere, nire besarkadarik handiena Bruar familiari, eta beste hainbat krimen, bai estatuak edo estatuaren politikek eragindakoak. Eta horretaz tutik ere ez, ez? Halako erru gabetasuna babestuz. Horregatik, baloratu genuen, lehenengo bi botazioetan, ba, abstentzioa izango zela gure erabakia, baina gaurkoan erabaki dugu, adierazi nahi dugula argi eta garbi, prest gaudela edozer egiteko 2013. Urtea izan dadin Euskal presoak Euskal Herrira etortzeko urtea. Eta gure esku dagoen guztia egingo dugunez, gaurkoan hau ere egin dugu. Ze, edo zer eginda ere gutxi izango da helburu hori lortzeko. Horregatik beraz, aurreko aldian abstentzioa izan zena, gaurko honetan aldeko zure botoa izan da, hain zuzen ere, zurea gainera. Bai, bueno, alaz erabaki genuen taldean. Mintegi Andrea, beste kontu bat ere bai, beste gai esanguratsu bat aurrera atera dena, bakea eta elkar bizitzarako lantaldea, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Partidu Sozialistak adostua zeukatena, haien aldeko botoekin, zuen abstentzioarekin, plenua jarraitu dugu, Mintegi Andrea, eta haserre ikusi zaitugu. Bai, haserre egotekoa da, ez? Zuke adostu egiten duzunean, beste bi talderekin, baldintzari gabeko abia puntu bat, eta esaten duzunean, bueno, adostasunetara heltzeko, adostasunetik abiatu behar gara. Ikusten duzu prentzan aldatzeko asmoa dutela, espreski deitzen duzu telefonoz galdetzeko ia aldatu duten eta esaten dizute ezetz. Eta hurrengo pausua da ikustea erregistrotik pasatuta testo berri bat zurekin hitz egin gabekoa, ba haserretzeko modukoa da. Orduan plantatzen duzuna eta txikikeriak dira tramiteak, importanteena zera da. Importantena da, zergatik baztertu nahi izan den, hain zuzen ere, ba, Euskal Herria Bilduk ekartzen dituen proposamenak bakegintzaren arloan, ez? Eta zer bilatzen duten, eta hori gizarteari azaldu beharko diote oso argi, ia lortzen duten azaltzea. Zuk ze uste dezu dela? Ba, ez dut ulertzen, ez dut ulertzen, zain zuzen ere, estatus bat diskurtsuak eta ekintzak, ez? Alde batetik esaten dute adostasunak eta pluraltasuna, baina gero, plurala izan daiteke bakarrik tonu berekoa edo mezu bera ematen duena. Hori ez da pluraltasuna, hori anistasuna da, hori multiplizitatea da. Hau da, mezu bakarra behin eta berriz errepikatuta, ez? Plurala da ezberdina onartzea. Eta hori da hemen ikusten ez duguna. Edo diskurso bakarrean sartzen zara, edo beste diskurso bat duzunean, orduan bazterketa automatikoa da. Eta, bueno, hori salatu beharrekoa da, horregatik azarratu naiz. Edo zein kasutan, abstentzioarekin, EH Bilduren abstentzioarekin aurrera egingo du lantaldeak, eta gainera zuek esan duzue, lantalde horretan parte hartuko duzuela. Parte hartuko dugu, hain zuzen ere, argi eta garbi utzi dugulako, ezaigula gustatu bat ere zenolako trikimailuak eta zenolako marrukeriak erabili izan diren, eta oso modu maltzurrak, baina guk argi dugu gure helburua dela normalizazio politikoa, konponbide globala, bakea ekartzea herri honetara, eta aleginak eta bi egingo ditugu bide horretan. Orduan ekarpenak egingo ditugu, monografiko bat proposatu dugu, hain zuzen ere gaian sakontzeko, eta gure helburua da, ba, gure esku dagoen guztia ipintzea, ba, ez dugulako nahi gure seme-alabek ezagutu dezaten guk ezagutu duguna.
Partido Popularrak eta UPyDkuko egin diote, gainera esan dute, bueno, zuei nolabaiteko keinua eta zuei nolabaiteko babesa eman dizuetela. Edozein kasotan uste duzu eronetako lantalde batean haiek faltata urrats eraginkorrak eman daitezkela, nola lortuko duzue talde haiek ere zuen ganatzea? Nik uste dut lehenago edo beranduago sartu egingo direla, eta hori da alegina, eta filosofia horrekin sinatu genuen hasierako hastapeneko testua EAJ-ak, PSek eta EH Bilduk, ez? Hau da, helburua integratzailea da, helburua da inor ez ustea kanpoan, eta guk horrela adierazi dugu, eta alegin egingo dugu, honetara etortzeko. Baina ez bakarri Legebiltzarrera, hemen ez da konponduko gatazka politikoa. Ekartzeko filosofia horretara, hemen Nafarroko Parlamentuan, bestelako erakundetan, kalean, beste foroetan, eta gizartearekin batera, hemen norbanakakoak ere implikatu behar ditugu. Bakegintza, hori da helburua, ez? Laura Mintegi, asko eskertzen dizut azpimarran egon izana gai hauen inguruan zertzela da argibide horiek azkar-azkar emateagatik, izango dugu aukera sakonago eta luzeago hitz egiteko, horkoz eskerrik asko gurekin izateagatik. Urrengora arte, bezarkada bat. Eider Alkorta, arratsalde hon.